Kaixo, egunon. Euskal Herria Bildu osatzen dugun gizon emakumeok, datorren maiatzaren 30ean Euskal Herrian, Euskal Gehiengo Sindikala, dozena eragile sozialekin batera deitutako greba orokorra, gogotsu eta irmoki babesten dugu. Ekimen politiko xume hau, Espainiako Haziendaren delegaritzaren aurrean egiten ari gara. Espainiako gobernuari, simbolikoki esan nahi diogulako, Euskaldunak lehenik eta behin heldua garela. Bai gure burua gobernatzeko eta baita gure erabaki ekonomikoak hartzeko ere. Krisien aurrean, Madrilgo gobernuak hartu duen bideak, Rajoyren orain eta lehen Zapaterorenak, krisia, langabezia eta pobrezia areagotzen ditu. Troikatik datozen aginduak betetzen ari dira, txintxo eta hitzez hitz. Eta errezeta horiek dira, hain justu, krisia sortu eta egunero elikatzen ari direnak. Eskubide sozialen murrizketak, ongizatearen estatuaren deuseztapenak eta gutxi batzuen eskuetan aberastasunaren pilaketa dira Madriletik datozen aginduak. Euskal Herrian ez dugu bideo hori jarraitu nahi, garbi dago. Euskal Herrian badaukago gure ibilbide horri propioa krisitik ateratzeko. Gure bidea kapitalismo basateari izkin egin eta sistema justuago batetara joatea da. Gure buruaren jabe izan nahi dugu, askatasunez gure bidea egin ahal izateko. Greba egunean bertan eta adekik gonbidatuta gure harridurako Degindos Espainiar ministroan Mirabar Jauregian egongo da, Donostian alegia. Euskal Herria Bilduk ez etortzeko, herritarrak ez provokatzeko eta arduraz jokatzeko enplazamendu egin nahi diegu bai Degindosi, bai enpresarien elkartei ere. Bagea, erabakitze eskubidea eta gure haziendaren nahieran antolatzeko eskubidea ukatzen digutenei, ezin diegu moketa eta luntxa jarri herri hontan, eta are gutxiago greba egunean bertan. Beraz, etxean gera zaitez, mesedez, Degindos, etxean geratu benetan, eta denon etxea begira jarri, adegi, behingoz zuen historian, behingoz bada ere. Batzotiki datorren edozein pertsonak, esango digu akaso, Ego Euskal Herriko lau provintziotan badugula hazienda propio bana, eta kontzierto ekonomikoa eta Gernikako estatutua direla Euskal Herriko eskubide historikoen bermeak. Badara matzeate, badakizue, 35 urte hori esaten. Baina hori ez da, horrela, kontzierto ez da burujabetzaren tresnarik. Kontziertoak elite ekonomiko baten mesedetan jarri den tresna bat besterik ez da. Gipuzkoan argiki ikusi dugu zertarako erabili duen PNV-ek foro ogasuna urte hauetan guztietan, azken hamarkadetan, eta eredu zar hori ere krisian dago, biztan da. Euskal Herria Bildu ez da etorri Espainiako Haziendako delegaritzara kontzierto aldarrikatzera, baizik eta burujabetza ekonomiko osoa aldarrikatzea. Burujabetza ekonomikoa nahi dugu, baina ez gutxi batzuen etekinak mantentzen jarraitu ahal izateko. Burujabetza nahi dugu, bai, gure ekonomia errotik suspertzeko eta Euskal Herrian dagoen aberastasuna banatzeko, gure herria bizirauteko, alegia. Ez diogu Madrili kupoa ordaindu nahi, ez kuporik, ez antzekorik, ez borboiari, ez Espainiako armada eta poliziei, ez hemen, guretzako, gure onerako mendiren, dituzten apurren trukean ere. Diru hori guztia krisiari aurre egiteko erabili nahi dugu, argi eta garbi. Datorren ostegunean, lan eskubidea, justizia soziala eta batez ere demokrazia aldarrikatzeko eguna izango denarren, askoz ere gehiago ere izango da. Izan ere, Euskal Herritarrek pairatzen dituzten eraso zuzenei aurre egingo dio mobilizazio eguna izango da. Eta horrekin batera, herritarren burujabetza dinamika baten abia puntua ere izan beharko du. Euskal Herriak aspaldi hasi zuen bere eskubidea berreskuratzeko borroka. Baina eszenatoki politiko berri honetan, prozeso demokratikoa abiaturik eta krisi kapitalistak gogorra astinduta, zirt edo zart egin beharra dago. Eta biderogutze honetan, independentziara doan ezkerreko bidea hartu behar dugu. Ez dago beste aukerarik. Bide horrek bi karril ditu. Bata kalearena, kalea, eta bestea instituzioen karrila. Biak oso garrantzitsuak. Azker karril honetan, instituzioen karrilean alegia, hemen gertu dagoen diputaziotik adibidez, hasi gara bide hori egiten, eskubide sozialak bermatuz. Aparteko ordainsaria ordaindu
eta dependentziaren legea Madriletik datozen murrizketak ez ezartzearena izan dira adibide batzuk. Eta legintzaldiari geratzen zaizkion bi urte hauetan gehiago, neurri gehiago, urrats gehiago etorriko dira. Baina argi dugu, oso argi, burujabetza ez dela soilik instituzioetatik etorriko. Norbaiten irabaziko baldugu burujabetza kalean izango da. Horregatik, bertan erabakitzeko burujabetza exigitzen dugun aliantza eta elkarlana indartzeko balio behar duen greba batera deitzen dugun herritargoa. Gutxi batzuen privilegio defendatzen dituen eredua zakarrontzi da botaz, gehiengoaren eskubide sozialak bermatuko dituen eredu publiko eta aurrerakoia eraikitzeko. 50.000 arrazoi eta lanik gabeko pertsona ditugu guri begira Gipuzkoatik. Maiatzaren 30ean denok grebara eta batez ere hemendik aurrera ere denok kalean. Eskerrik asko.